Saguzarrak itxuak dira, baino belarri fina dute. Gure gaurko gonbidatuari aldiz alderantzizkoa gertatzen zaio. Nahia gorra da, baina ikusmenaz baliatzen da. Gaur gurekin dago eta Janire ere etorri zaigu, berak interpretazioa egingo digu, bere elkarrizketan lagunduko digu. Kaixo Bilei, ongi etorri? Kaixo. Bueno, konta iguztu Nahia, ni behintzat goz asko dituzuri galdetzeko, bai? Noiztikan zara zu gorra? Ni jaiotzez nahaz gorra. Holan jaio nintzen. Txikitatik orduan, ez da? Bai, hala da. Kontaidazu pixka batzu, txikia zinenean ezberdin sentitzen zinen beste aurrekin, eta nolakoa izan zen haurtzaro hori? Bai, neu txikia nintzanean, pentsatzen eban munduko pertsona gor bakarra nintzala, eta gero ja denporaz konturatu nintzen ezala ala, eta jente gorro gehiago eguala. Baina txikitan hori pentsatzen eban, eta oso arraro senti duten nintzen. Kuriosoa da, ze euskara da zure ama hizkuntza. Zer ikasi zuen lehenengo Espainiak irakurtzen edo hizkuntzen zeinua? Txikitan, neuk ikasi neban lehenoko gauzia izan zen, euskeraz espanak irakurtzen. Eta gero ja, zeinu hizkuntza ikasten hasi nintzen. Pentsatzen dut, iritsi zanean, derrepente, zu iritsi zinean menperatzea, zeinuen hizkuntza izugarrizko aldaketa izan zela zure bizitzan, ez da? Bai, zeinu hizkuntzari esker, informazio gehioan leban lortu, pertsona ezberdinak bai komunikatu. Adibidez, pertsona asko dauzenean eta ahoz moldatu birna zenean ezin eskuak jate pertsona guztiari entendi dutia, baina zein hizkuntzan bai. Eta gero nagusitzen joan zinen eta konturatu zinenean hori betirako horrela izango zela, zer? Txikitan pentsatzen eban, igual etorkizun baten entzule bihurtuko nintzala, beste guztire modura, eta gero ja ikusten hasi nintzen pertsona gorrak guazala, eta niri beza eusten betirako izango zala, eta hori onartu neban eta oitxu nintzen. Nahia, zein da zure amets gaiztoa? Zerkin amesten du? Nire amets gaiztorik txarrena ikusi ezin izatea. Hau da, goiz baten altza eta itxu nazela jakitxia. Buia edo asko hitz egiten duzu amets gaiztoetan? Bizak naztate dute zeinu hizkuntzan eta ahoz ametsa itzen dut. Ambientian, ingurunean, hori zeinu hizkuntza eta ahozko hizkuntza dauz. Lehenago edo beranduago ume izateari utzi behar diogu eta gero nerabezaroa dator eta gero musika talde baten fan amorratu bihurtzen gara. Ez dakit nik Nahiak nola bizi duen musika, kontatu iguzu pixka bat. Onarte neuk musika bibrazioen melodian bidez sentidu izan dut. Baina kantetan esaten da neuk ez dut ulertzen. Bideo bat jarriko dizut, lehen esan dizut musika jarriko nizula eta hau ulertuko duzu, bai? Rapsodaren bideoa da eta izenburua da ikusteko entzun, ulertzeko ikusi. Nahia, ez dakit zergatik iruditzen zait, rapa gustatzen zaizula. Soinu ezberdinen eta metalan soinuak eta soinu gogorrei esker bai, hor neuke hobeto aldotez sentidu musika eta soinua orokorrian orduan. Eta bideoa zer iruditu zaizu, Nahia? Ikusteot, pertsona gorrentzako zeinu hizkuntzan ofitzia,
asko hobeto ulertzen dela bertan kantan zer esaten dan, eta bueno, hori barreiatu birgala, edatu inbirgala, gero eta jende gehiok hori eitzeko, lako gauzak eitzeko, eta hau zabaltzeko. Ze bestela ezinezkoa da kantan esaten dana ulertu alizatia. Eta horri esker, berdintasuna aldo ulertu. Bai, hori komentatu behar nizun. Eta izu iruditzen jendeak edo gizarteak alegin gehiago egin beharko luke adibidez. Zinea, antzerkia eta musika kasu honetan ez da, gorren mundura hurbiltzeko? Bai, hala da, hemen asko falta da gai horretan, ez? Irisgarritasun bikaino egokitzapen guztiak izatea, momentuan ez da orduan gizartia horretara egokitu bir da, geuke irisgarritasun hori euki alizateko. Lehen baino gehiago badago, baina gehiago bir da hondik. Dudari gabe. Eta adibidez, zuei oso lagungarria zaizuen mimika bezalako, ez? Zeinuak eta... Bai, mimua bai. Bueno, lasaitzen ni oso espresioa naiz, eta saiatuko naiz behintzat, Eta orain zeinu hizkuntzara bueltatuko gara berriz ere. Bueno, demagun, ez? Ni txinara noa, noski, txinatar batekin, adibidez, ingelesez ez balin badaki oso zaila zait komunikatzea. Baina zure kasuan zer gertatzen da, naia? Ulertuko zinake hango gor batekin? Ni adibidez, herrialde bakoitzak bere zeinu hizkuntza propioa dauko, ahozko hizkuntzakin gertatzen da modura, ingelesa, euskera eta bar ditugula. Baina horretaz gain, zeinu sistema internazionala dago. Eta hori bai erabiltzen dela, herrialde ezberdinetako gorren artean komunikatu ahal izateko. Eta erabiltzen da sistema hori? Bai, kanpora izenian, adibidez bertako pertsona gorrakin, zeinu hizkuntza erabili beharrean, sistema hori erabiltzen da, edo mimoa bai erabiltzen da, eta hala moldatzen gara. Hizkuntza arruntetan bezala ezberdintasunak daude orduan herrien arteko zeinu hizkuntzarekin, eta berdin gertatzen da, gramatika ezberdina da, adibidez, gauztak ezberdin esaten dira, mimika bidez. Bai, hala da, zeinuak desberdinak dira, hemen adibidez jan hola esaten da, eta beste herrialde baten hola izan litzateke, igual palilloakin jaten da belako. Beitu, noski, argi geratu da bentsat. Alfabetoari zuek alfabeto daktilologikoa deitzen diozue, hemen berantzutan, jarrita dugu horrela, baina zu badakit azkarra egiten duzula, nire etxekoei egiteko, ni saiatuko naiz ikasten, bai? Kamarara, ber. Bueno. Zike gaizki egin, baina tira, intentzia kontatzen du. Aizu, alfabeto daktilologikoa ere ezberdina da herrialde guztietan? Bai, adibidez Inglaterran, hemen A, B, C, D eta holan esaten dugun bezala, eurak bokalak adierazteko eskuko bost atzamarrak erabiltzen da, bez? Adibidez. Beitu, ezberdintzen da ere, ez? Janire, galdera bat dugu zuretzat ere, ez zara libratuko, naia, dena zuretzat ez da normala hori. Aizu, konta iguzu, zuk noiz ikasi zenuen zeinuen hizkuntza, zergatik ere, eta ze berezia da, eta zekit. Ni ondala 3 urte lanian naula, eta orduan ondala 5 hasi nintzen ikasten, eta hemen interprete zikluan matrikulau nintzen, eta zeinu hizkuntzaz zer jakin barik matrikulau nintzen, eta horra nintzen ikasten. Eta ordutik jarraitzen dugu, hau bizi osoko prozesua da. Dudari gabe, eta gustora zauden, eta? Dudari gabe. Naia, amaitzen ari gara, eta amaitzeko galdera bat, hezkuntza berezia ikasi duzuzuk unibertsitatean, kontatu pixkat zure etorkizuna nola dagoen, pixka bat zergatik aukeratu zenuen hori ikastea? Ni hasiera baten, unibertsitatean ondala 4-5 urte hasi nintzen,
eta aurrezkuntza ikasten hasi nintzen, baina hor arazoak eukine bazan, praktikak eitzeko arazoak eukine bazalako, eta orduan heziketa berezia aukeratu berri izan eban, bertan ja amaitxun eban, 2010an ondala ezebez titulua lortuot, eta Eusko Jaurlaritzako zerrendatan apuntatan hau. Eta, hemendik aurrera ia zer gertatzen da. Bueno, Euskal Herriko gazte asko bezala listatan zu ere ez da, pentsatzen dut, berdin. Bueno, gure aldetika mintzat, zortea nola esaten da? Nola egiten da? Erresa da! Bueno, esan bezala, zorte hon gure partetik eta eskarrik asko bioi kontatu dizkiguzen gauza guztiengatik. Eta besterik ez ondo segi. Un flipa que va de artistas típico como una arcada. Escucho mi destino y no le creo. Peleo mi talento, ser fiero guerrero. Le pongo ritmo al juego. Problema, siempre deciden esperarme. No por chapar, los ojos van a evaporarse. Haré sentirte libre, saco el alma de tu cuerpo. Y los sordos leen mis labios y los sabios escuchan mis textos. En mi contexto hay días que lo ves todo negro. Oyes consejos, no confías en que tengas